Arratsaldeon eta ongi etorri iparraldearen orenera. Gaurko saioa kulturaz bete-beterik dugu. Ibugal baionarraren bakarrizketa saioa batetik eta Xarnegu pastorala bestetik. Az gaitezen! Ibugal baionesa, kazetaria, autetxia eta bakarrizketa egilea, berriz ere taulen gainean, astearte arratsuntan Baionako antzokian, Frantziako tradizio hau bere zaletasuna da, gurasuekin eta lagunekin hasi zen. Dans le sillage de gens comme Jean Amadou, comme Pierre-Jean Vaillard, comme Anne-Marie Carrière, aujourd'hui comme Jacques Maillot au Théâtre des Deux Ânes à Paris. Artista hauen hildoan dabil, gerriazpiko historiak, gai larrienak ere, ironiarekin landuak, ez da gaiztoa izan behar, oreka, txiki behar da beti, baina ez da beti gauza erresa, bi oren pasatxo irauten duen ikusgarrian, erdia baino gehiago tokiko gaiekin eta jendeekin osatzen baitu. Duela egun bat urte olako ikusgarri frango zegoen, autetxiek ere idazten zuten eta antzesten, emaztez jantziak ere pentsa. Je jette 80% de ce que j'écris. Je ne passe pas une journée, d'abord parce que j'ai un billet sur Facebook depuis 8 ans que j'écris tous les matins. Je ne passe pas une journée sans trouver une ou deux idées de distanciation comique. Voilà. Baionako berriketaria eta kultura uzapez ordeak asko idazten du, baina asko botatzen ere, badira 8 urte eskuinta ezker ikusten duena egunero idazten duela sare sozialetan, gero asteburuetan bakarrizketa du gogoan eta orduan ere berritz idazten du, ikusgarri berria bigarren aldiko aurkeztuko du astearte gauuntan orotarat. 24 imitazio emazte hainitzere bai. Dans la journée, ma vie publique m'amène à rencontrer beaucoup de situations, à me moquer moi-même du jeu politique, parce que si on n'en rit pas, on peut très vite s'y ennuyer, en tout cas moi. Aixe mintzo, bizi publikoa ongi ezagutzen, baina ere beti pixka bat urduri, ea ikusleak irri eginen duten, mintzaira inklusiboa zari delarik edo, gauzak erran bai, baina ez du minegin nahi. Ibugalderekin itzordua irriz, astearte arratsuntan, 8:00 Baionako antzokian. Mais enfin, Cruchot, vous n'y réfléchissez pas. Inesa de Gaxen, pastoralaren aurkezpen ofiziala egin dute Bastidan. Xarnegu eskualdean prestatzen ari diren pastorala, euskaraz eta gaskoieraz idatzi dute lehen aldiz. Eta asteotan, mustraketan murgilduak dira buru belarri. Aski untxa egia, hiantzen nahi da, eta jentia hasten da mini bat lotxatzen, eta karrikietan txartzen, eta bertxetak heien barnatzen, eta hortan haide eta haigia erraiten intenzionekin behar dutela eman bertxeta ikasteko hobikiago karguan egiten. Biziki unki garria da, azken aldean egon osoan egoniz eta mustraka batean, lehen mustrakan, eta biziki unkituan nintzen, eta egia da, jendeak ere emeki bere ganatzen duela tekstoa, bere abaliz bezala, eta bide hortan dira, eta uste dut hori biziki eta gainatez, egan dut idazlea ahantzi behar zela, baina ez dut uste ahantzten duten zenta beti tortzen zaizkit komentarioak egiterat eta gauzak erraiterat, eta uste dut hori nire prozesuaren parte senditzen iz. Xarnegu eskualdeko 9 herritatik datoz partaideak, eta tokiko hizkuntzak bultzatzeaz gain, elkarren arteko harremanak josteko helburua du pastoralak. Jendeak senditzen du elkartasuna behar dela oraindik gehiago, hor arte pasatzen ditu egunak algarrekin, igandeak algarrekin, eta eguerritan bazkatzen dugu algarrekin ere, senditzen da hor oraindik gehiago elkartasunan behar eta algarrekin izaiteko beharra. Lau emanaldi izango direla jakinarazi dute aurkezpenean, ekainaren 15 eta 16an Bastidan bertan, eta irailaren 21 eta 22an Bardozen. Hor izanen da, zena hor bazeran, apalian, eta kaiderak izanen dira hemen dena aldapa juntan, eta hemen etxez inguraturik biziki edera izanen da hor erditan egitea. Nik uste dut Bastidako harima hemen dugula, eta Inez de Gaxen gurekin izanen dela.
Eta gure pastoral hau nahi dugu Ineza senditu gure ondoan dela oraindik eta pastoral egunean hor izanen dela eta indar emaiten bastidan. Justuki, Ineza Gaxen, Pantxika Urruti eta Itxaro Borda biltzen dituen emazteak erakusketa ere hartuko du herriak. Eta pastoraletan emazteek hartu duten paperari buruzko mahai inguru bat ere antolatu dute maiatzaren 18an. Badu, ez dakit, nik 15 bat urte, pastoralaren mundua Siberun eta Siberutik kanpo arras aldatzen ari dela, bereziki emazten sartze horrekin, bai tekstuak idazten, bai erregent lan egiten, bai dantza irakasle, eta bar, eta hori berritasun handia da. Iraultza bat bezalanik dela errango nuke. Lau emanaldietarako txarteldegia irekia da jadanik Eloaso webgunean. 1000 lagunentzako tokia izango da Xarnegu pastoralaren emanaldi bakoitzean.